Kaixo zelan, kokoteraino ez da? Begira, mikrofonoarekin ja superposik nau berbaiteko, Fortniteen berriro. Bueno, ez dakit, gurot ikusi zelan dauen jendia, konfinamentuan dauzenak, etxeetara joango gara, geldetuko diegu zelan dauden, eta bia, medizinak edo behar badituzte, botika edo behar badute, emateko botikina edo zerbait. Kerman, orain zer egin behar dut? Eman behar diozu L2 eta R2. Bueno, bai, L2. Vale. Eta berriro ja eman diozu benda bat, orain mugituk. Gehiago ez. Bai, benda asko behar ditugu, bai. Jazta. Benda asko behar ditugu. Eta orain zer egin behar da. Claro, porque esan dizu eta apuntatu behar nintzela ikastaro batera, ez nekien ze ikastarotara apuntau, eta azkenien irakaslea etxean daukadanez, ni online ez dut nahi, eta Kermanekin dago hemen, Fortniten enteratzen naizen edo ez. Kerman irakaslea ona zara, Ja. Hau pasu. Bueno, zer daukagu hemen, ze tema? Arazo tekniko bat euki dugu eta ni oso analogikoa naizenez eta Kermanen lagunak sartu dira danakor, ezin izan dugu jarraitu etxe horretan botikina eramaten eta bendak eramaten. Orduan, orain nago berriro zer nago egiten, Kerman? Berriro nago? Zaude erortzen. Zaude erortzen eta zelan joan la azkar, porque nahi du ya iritsi, que esto es muy pesado. Imitación de grupo. Vale, eta orain zer? Vaya tortazo! Mari Carmen! Pika, venga, zer lortuko dugu hemen? Pues materiala. Materiala, eta orain Greta Thunberg aserretuko da, porque moztu du zuaitz bat. Jo, txiko, niri zei gustatzen jola hau. A ver, orain zer egin behar dugu. Joan korrika. A ver. Hay que me mareo, hay que Está mareo. lindo con una moto. Con una moto, orain zer. ¿Qué moto? ¿Sí, loko, helikoptero bat horrekor? Vas una moto. A ver, orain zer egin behar dugu. Pues hemos perdido su aurrera, es que sigues en el mismo... Pero, ¿qué moto? Si vamos en... Uy, ¿también motorra non dago? Se han quitado porque era un baile. Ah, vale, nahi dugu dantza egin. Egin aldugu dantza? Bai, begira. Mueve la cabeza. Venga, mueve la cabeza, mueve el pie, mueve la tibia y el peroné. Fortnite da moloia, Eta bain zer, si se va a volver loco, se va a dislocar el cuello. Oin zer. Pues mugitu para la ciudad. Mugitu, baina es que aquí no hay nada. Ez baina que zaude mugitzen kamera. Ah, cámara. Eta bain zer. Ez nik ez nagote zer mugitu. Ai, begira, badakizu ezer, urrengo klasera apuntatuko naiz, Kerman, erakutsi zerbait gehiago, no me entero, txiko gor, que estres.